Bueno, arrasate, haupa, kaixo, explikan nahi zuen ni Erik daukot izena, eta itxaropen auzoan egon naz musikia jartzen, pizkatxo bat alaitzeko daukoguen egoria, eta ja sorionez egoera hau aurrera doia, hau bukatzen doia, ero behitzet konpontzen doia asuntua, eta nahi nagoen aprobetxau hau egoera aldaketa hau, pizkatxo bat esateko nire osokidei, eskertzeko euren parte hartzia, eta bebai nire familia osoai horregon arren nire bultzatzen bai. Eta bebai nagoen kontatu, zelan esan den gure egoeria hemen itxaropen auzoan, ez? Hau martxuan bakizuen ez, martxuan hasi zen, eta nire bere buruetu zitzaidan, egorea, lehenengo egoeria izan zen pizkatxo bat txungu, ez? Esaten da, zegatik egon ginen astelenetik igandera irten berik etxetik denboraldi luzeen. Eta pizkatxo bat izan ziren egun oso gogorrak. Eta buruetu zitzaidan, nik musikia jartzeko posibilitatea neukola, ez? Eta hemen auzoan daue taldetxo bat, WhatsApp taldetxo bat hau, eta esan notan galdetu inbio, eta gare entzeta ausekidei nahi zauen musika jarri ero ez. Eta galdetu notzen, eta sorpresi izan zen, badanok super pozik, baiet, eta hori holan hasi ginen, eta hortik aurrera inditugu mordoa gauza, inditugu Mozorro eguna, Baserri eguna, San Fermina, Maritxu, Kanpaiadak, Feria Abril, eta azkeneko hau izan da gautxori eguna, gure auzoko maskototxoa asmatu dugu, itxaro, gure ontza. Eta baina, hau ez da izan posible ni bakarrik itia. Hau hemen egon da magia pizkatxo bat esan lehike, zegatik denon parte hartziaz, zegatik egon da agentia, ideiak emuten balkoiak apaintzeko globuokin eta auzu egon da hor. Gero eki dugu gure igual izan lehike auzotik nausizena, Patxi Goikolea egon da hor bertsuak asmatzen. Gero Jon eta Itziber egon diez bertsuak abesten. Gero egon diez, Egoitz, Aritz, Ander, Naiara, Jone, Jose, egon da jende mordo bat laguntzen, eta euren daukona aportatzen, ez? Eta ez du nahi itxi inobez, eskertzearen. Baina hori izan da azkenien danon parte hartzia. Eta atara dugu gauzatxo bat superrona egoera txarronetik. Eta izan da, lehen ez ginala ezagutzen ia auzo dana. Batzuk bizta, besteratu besterez, eta oin ezagutzen gara iaia danok. Eta eukizu dugu zelako jendia daukogun, zelatik danok aporta dugu eurak daukien geixena. Zatik, bebai egiten denun igandetan binguak eta eguerditan, eta jendiak enbuten zauen etxian zaukona. Batez motrikoko kontserberatik ekarri zauen latak, antxon latak eta beste batzuk zirra botila bat, beste batzuk txampai botila bat. Azkenean dano parte hartu daugie, uste dut oso gustora ebile garela, naiz eta egoera txarronekin, eta hori izan dela klabia eta magia hori hau dana behintzet egoera hau oso ondo, nahiko ondo eramatearren, baina. Eta, badakigu gure bizilagun bat utzi gintuela, ez? Eta, dolumina bere familiai bai, eta auzo danen partetik. Eta, jende batzu, bai bagase, ez dauela hain ondo pasau ez. Hori sentitzen dut benetan, holan ez izana, baina hemendik animo danoi jarraitu horrela, que seguro hemendik urten bigarela, eta berriro, eskerrik asko danoi hemen segitzeagatik, niri segitzeagatik, egon sare sozialetik eta animo asko itxaropenatik, eta eskerrik asko benetan, ondo ibili arrasate eta ikusiko gara, bale? Venga, agur, eskerrik asko danoi.